Aramaioarrak ikildu horretik, azteko ordu iritsi zaigu eta gaurkoan denboraldiko azken saioa dugun honetan zuek ikusentzuleak inor baino hobeto dakizue, rankinean Debagoieneko herri batzuk berdinketa eginda daudela. Aramaiok lortuko ote du berdinketa horiek apurtzea edo are gehiago. Aramaiok lortuko ote du, Suitza txikiak lortuko ote du rankineko lehenengo postua eta hirugarren denboraldiko garaipena, berehala ikusiko dugu. Datozen minutuetan, hain zuzen ere. Zer? Ezin daiteke egia izan, txaguria daukazula, beti berdin. Hasi behar dugun momentuan norbaitek komunera joan nahi duela. Benga, segi, bizkor, bizkor. Bizkor, beste guztiok, prest zaudete, gurekin jolasean aritzeko. Komunera joan den hori. 3 kontatuko dut, 1, 2, bueltan ez da? Denok prest baldin bat zaudete, orain bai, ez dago komunera joaterik, gu ere prest gaude, beraz, 3, 2, 1, bagoaz! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Jeup, zer moduz, probintzia zaldatuta baina bixi gatoz beste behin Suitza txikira. Humoretsu baina triste ere bai izan ere gaurkoa denboraldiko azkenengo saioa dugu. Ziztu bizian, pasa zaizu ez da, baita guri ere, baina lasai, oraindik badugu eta non gozatu. Eta non hobeto, Aramaion baino. Belut pixka batekin ere, bagatoz egia zango dizuegu, izan ere Aramaio auzoz beteta dago, eta ez dakigu auzo horien artean galdu ez ote garen egingo, eta beste alde batetik ikusentzule baten eskakizuna ere badakarrigu gaurkoan Aramaiora. Berak galdetu diguia zerbaitik ez den ezaguna Aramaio erdigunea Ibarra bezala. Badakizue? Guk ez? Edo bai? Bueno, gurekin jolasteko prest, Aramaioen alde dena eta gehiago emango duzuzuk, ez da? Claro, ez. Hombre, Debagoieneko herrien arteko trivial pike honetan zuk uste duzu Aramaiok irabaziko duela? Nik uste baietz. Beharko luke, ez da? Bai. Zail dauka, denboraldiko azkenengo saioan gaude, hortxe, Lehintz Gatzaga, tontorrean dago, alturan ere tontorrean dago, baina Aramaiok aurre egingo dio. Bueno, gurekin trivial pike honetan badukagu zuretzako galdera bat, eta erantzun zuzena behar dugu, horrela Aramaiok puntu bat gehiago edukiko duelako. Prest zaude? Venga, hauxe da galdera. Aramaion badaude 3 anai, 3ak bertsolaria direnak, baina gu jakin nahi dugu 3 horien abizena zein den. Abarrategi. Ez duzu gehiegi pentsatu, zergatik dakizu? Hombre, azkenean. Batek nire labakin ikasi zegoelako. Orduan gertukoa dituzu eta zuretzako izan da galdera erreza orduan. Errezena. Seguru, emango dizut 3 segundo berriz pentsatzeko erantzuna. Pentsatu? Pentsatu? Abarrategi, ez? Ez dakit 1, 2 eta 3 berriz egingo dizut galdera. Aramaion badaude 3 anai bertsolaria direnak 3ak, baina nola dute abizena? Abarrategi. Hori markatuko dugu erantzun zuzen bezala? Bai. Bai, etxean zaudetenok ero, markatu duzu, berehala ikusiko dugu, asmatu duzuen edo ez. Asmatu duzu puntu bat gehiago, ez baduzu asmatu bat gutxiago Aramaiok, Bueno, ni hotxan diotin, aterru. Bueno, baina nongo azarazu, Aramaioarra. Zan duzu gertuko dituzula, beraz, markatu dugu, ikusiko dugu asmatu duzun. Ezkerrik asko. Gero arte, agur. Bueno, hirukote, zuek ere prest zaudete hemen, gurekin jolasteko prest, hemen Aramaiora etorri eta gente pila bat gerturatu zarete, Aramaiok irabazten nahi duzuelako, ez da? Claro. Hombre, 3. denboraia nork irabazelako? Aramai. Zergatik? Zergatik delako hobiena. Hoberena zaretelako. Indartsu zarete egin dituzue beroketa gurekin lehiatzeko eta galderaren erantzun zuzena hori da garrantzitsua gurekin jolasen aritzekoan emateko? Bai. Bai, ez da? Bai. Bai, oso ondo. Bueno, gustako daukazue zuen musika? Bai. Zein musika estilo entzuten dituzue? ETS ETS, Inigo hori emango diogu hemendik gorantziak abeslaria nire laguna dela, zer gehiago? Idoia Zurmendi. Idoia Zurmendi. Idoia Zurmendi gainera Aramaioarra. Hombre, claro. Hombre, sasoikoa, bertako produktua Idoia Zurmendi. Bertako proiektu. Oso ondo. Bueno, bikote, ez daituztez gehiago nahaztuko eta galdera ingo dizue zuzenean. Eta galdera hauxe da, nola du izena Danbakaren 5. edizioa irabazi zuen talde Aramaioarrak.
Niri ez dit barreara egiten galderak, baina, bueno. Agian erresa da galdera edo zaila da. Danbaka musika lehiaketa bada. Barkatu, danbaka, ongi esan behar da, ez da danbaka, danbaka. Musika lehiaketa bada, eta Aramaioko musika talde batek parte hartu zuen. Eta gainera, lehiaketa hori irabazi egin zuen. Zein musika taldek irabazi zuen eta Aramaioko da taldea. Pista bat emango dizuet. Dale. Taldea osatzen dute mutile bakarrik. Mutile. Bakizkizu horrela Aramaioko taldeen izenak? Zeno. Abeslariak hile hori dauka. Pista pila bat ematen ari naiz, Eta gure kameralaria bezala, ibiltzen da askotan grabatzen, eta... Tik-tak, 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 tik-tak. Gu behar dugu Aramaioko talde baten izena. Emango dizuet aukera bat, 30 segundo, Lagun batzuei galdetzeko. Bale? Komodina baditugulako eta oraindik Aramaion ez dugulako komodinik erabili. Lagun batzuei galdetuko diezue? Bale. Emango dizkizuet 5 segundo, Eraman mikrofonoa zuen. Bat, bi... De Clayton. Vale, ya está. Eta hau da galdera. Nola du izena Danbakaren 5. edizioa irabazi zuen talde aramaiarra? De Clayton. Lagunek hori esan, hostia, nire izan ez. Seguru zan dute? Bai. Ez! Bai. Nola du izena Danbakaren 5. edizioa irabazi zuen talde aramaiarra? De Clayton. De Clayton? De Clayton. De Clayton. Nola esaten da de Clayton, de Clayton, de Clinton? De Clayton. Esan zu? Bale. Ez dizuet gehiago nahaztuko. Horixe markatuko dugu eta ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Ahalegina behintzat, ez da dira falta eta egin duzue. Ia bat zortea daukazuen, eskerrik asko. Agur. Hementxe, iritsi da Debagoieneko herrien arteko trivial pikea, ondo dakizuena moduan, denboraldiko azkenengo saioa hemen Aramaion, eta zu jolasteko prest Aramaioaren alde dena emateko eta gehiago, ez da? Hori da. Hori da. Aramaioko auzoak, elizateak ongi ezagutzen dituzu, Aramaio horri txikia da, baina terrenos eta elizatez asko daude, Bai, zabala da, eta ez dut kontroletan oso ondo, baina bueno. Bueno, ez dakit, lagungarri izango zaizun gaurkoan erantzun beharreko galdera hau orduan. Zenbat elizatek osatzen dute Aramaio? Botakote zenbaki bat, bota diarren, Zortzi. Zortzi. Zuk uste duzu 8 direla, nik esango dizut berriz pentsatzeko. Zenbat elizatek osatzen dute Aramaio? 8. 8 oso, ondo, argi daukazu, ez dizut gehiago xaxatuko, markatuko dugu hortxe erantzun bezala, zuek etxean ere bai, jolastu gurekin beti bezala, eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, eskerrik asko. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, bikote, zuek ere mentxe presa dute, guregan agertu zarete, Aramaionalde puntua lortu nahi duzulako, ezta? Oso ondo. Nik galdetuko dizuet Aramaioko plazan dagoen eraikin baten inguruan. Ados? Vale. Aramaioko plaza ongi ezagutzen duzu zuek? Bai. Bai. Asko ezagutzen duzue? Bai. Zer dago Aramaioko plazan? Gauza asko. Zer? Gauza asko. Gauza asko, pila bat. Eskoriatzako plaza baino gehiago. Bueno, ez dakigu. Zuek Aramaiotik ateako zarete, arrasatera eta beste herri batzuetara. Bai, ezta? Oso ondo. Bueno, hementxe ba, galdera. Nola du izena? Adi, Aramaioko Bixente Goikotxea plazan dagoen ermitak. Ez duzue ba esan Aramaioko plazan gauza asko daudela? Santana. Gu deitzen zen Santana. Gu Santana. Seguro? Deitzen. Aramaioko plazan badago ermita bat, batzutan egoten dira erakusketak, beste batzuetan hitzaldiak, denetarik egoten da, baina ez zuzena den Santana. Ari naiz laguntzen da pistak ematen, Ez erekin hasten da eta A da bigarren letra izenarena, baina... Sastina? Ne? Zer? Sastina. Zer daude hor, txoritxo batzuk pixka bat olatxi batzen? Ez. Hori da, hori markatuko dugu erantzun bezala? Uste duzu ez zuzena dela? Bai. Bai? Bueno, eta ez bada eta puntu bagaldu badu Aramaiok zer? Base ingo diogu, ez da? Bueno, bikote, horixe markatuko dugu eta berehala ikusiko dugu asmatu duzuen edo. Zein zen erantzuna zuen ustez? Pues Sastina. Sastina. Bueno, ikusiko dugu asmatu duzuen edo. Eskerrik asko, bikote. Agur? Agur. Bueno, bikote,
Zuek badakizuela, jakintxu aurpegia daukazuelako, Aramaioaren alde puntu bat lortzeko onenak zaretela, ezta? Bueno, gaurkoan metroen inguruan ibiliko gara, metro batzu gora, metro batzu bera, ze moduz ibiltze zarete, zuek gora bera? Erdizka. Erdizka ibiltze zarete? Bueno, eta nik esaten baldin badizuet zuen galdera Krutzetako mendatearekin zerikusia daukela, ezagutzen duzu? Bueno, ez dakitu zen. Ondo bez. Ondo ez. Metroak eta Kurtzeta, hauxe da zuentzako galdera. Zein altitude du, barkatu, hemen Aitor de Abro badabil bueltaka berri, zein altitude du Krutzetako mendateak. Eta emango dizkizu eta aukerak, ados? Argi, belarria bixi jarri. 687 metro, 603 metro, 726 metro, edo 576 metro. Lelena, 600 Zergatik izan duzu hori? 687 metro? Porque basnan anean lau kartela eta da, ez dakit lehenengo zeletra da, baina gero da 70 eta. Orduan, askotan pasatu zara eta zu zenbaki hori buruan daukazu, ez? Bueno, egingo dizuet berriz galdera, erantzunak eta zuek esan beharko didazu zein den, bale? Zein altitude du Krutzetako mendateak? 697 metro, 603 metro, 726 metro, edo 576 metro? Hori, Lelena. 697 metro? Bai. Bale, hortxe markatuko dugu eta berehala jakingo dugu, asmatu duzuen, ez? Eskerrik asko, Bai. Ez baduzu asmatu puntua gutxiago duko du Aramaiok, Vale. Agur! Bikote, zuek ere hemen, gure zain Aramaion alde dena emateko presa dut, ezta? Bai. Aramaio da Debagoieneko herririk onena. Bai, eta Debagoieneko herrien arteko Trivial Pikeko 3. denboraldian zein Debagoieneko herrik irabaziko du? Aramaixok, ez? Horrela behar da jarrera horrekin. Zuek puntu bat lortuko duzu behintzat Aramaioren alde, ezta? Seguru zaudete? Bai, jakitxo. Zein gai dira Aramaioren inguruan gehien dakizuenak? Ez dakit Aramaioko pertsonaia historikoak, Aramaioko eraikinak, mendiak... Mendia? Bueno... Sorpresa, ez dizuegu mendien inguruan galdetuko. Beste galdera baten bueltan egingo dizuegu. Ados, esan dizuet, ia pertsonaia ezagunak ezagutzen dituzuen, da horren bueltan joango da. Baina gaur, laguntza pilo batekin etorri gara gaurkoan, azkenengo saioa da, eta eskuzabalik etorri gara Aramaiora, eta lau aukera emango dizkizuet, eta zuek hautatu beharko duzue lau horietako bat. Bale? Zuen ustez, zuzena dena galderari erantzuna jartzerako orduan. Ados? Bai. Bale, belarriak bixi-bixi jarri, eta hauxe da zuentzako galdera. Nor ez da Aramaioar ospetsua? Eta nik emango dizkizuet aukerak, Jose Mari Vélez de Mendizabal, Martín Alzaga, Xabi Salaberri edo Juan Arana. Nor ez da Aramaioar ospetsua? Lau horietako bat ez da. Ospetsua agian bai, baina Aramaiokoa ez. A ber, jarri belarria bixi-bixi eta berriz izango dizkizuet aukerak, Jose Mari Vélez de Mendizabal, Martín Alzaga, Xabin Salaberri edo Juan Arana. Horietako lau horietako bat ez da Aramaioar ospetsua. Zuen ustez zein? Lelena. Lehenengoa? Jose Mari Vélez de Mendizabal, seguru zaudete? Ez dakit. Berriz egingo dizuet galdera eta berriz emango dizkizuet aukerak. Nor ez da Aramaioar ospetsua? Jose Mari Vélez de Mendizabal, Martín Alzaga, Xabin Salaberri edo Juan Arana. Salaberri. Azkenak beti izaten dira lehenengoak. Pista hundia eman dizuet. Azkenak beti izaten dira lehenengoak. Orduan esango dizkizuet berriz lehenetik azkenera izenak, bale? Nor ez da Aramaioar ospetsua? Jose Mari Vélez de Mendizabal, Martín Alzaga, Xabin Salaberri edo Juan Arana? Juan Arana markatuko dugu? Azkenak beti izaten direlako lehenengoak, ezta? Bai. Baizuei umorea bentzat ez zaizuen falta. Hori da garrantzitsua gure saioko osagai nagusiena, menuko osagai nagusiena, umorea delako. Bikote, Juan Arana jarriko dugu hortxe, erantzun bezala, eta ikusiko dugu asmatu duzuen ondo izan, Ez baduzu asmatu zer? Kalera atera eta gero entzun beharko dituzue direnak eta espirienak. Bueno, ez da, ikusiko dugu. Bueno, bikote, eskerrik asko. Agur? Hementxe badaukagu gure urrengo lehiakidea gurekin parte hartzeko prest, gure urrengo lehiakidea, eta ikusi duzu inoiz, Debagoienean, kotxe garbi bat, hemen, garbia edo.
Kaixo, zer moduz? Ondo. Ondo, hementxe egin dugu Aramaioko kalean, hementxe Aramaioko plazan gaude, plazaren erdian gaude, eta Bixi Biliren 3. denboraldi honetan, azken lingo saioan gaude, pixka bat triste gaude, baina oraindik baduzu jolasteko aukera, Bai. Eta gu badaukagu zuretzako galdera bat, gogoratu, galdera asmatuz gero, puntu bat, Niretzat. zuretzat, Bai. herriarentzako, kasu honetan izango da, Aramaiorentzako, puntu bat, oso ondo. Eta hementxe doa, zuretzako jolasterako daukagun galdera. Vale. Badakizkizu Debagoieneko alkateak nortzuk diren? Ez. Ez. Bueno, ikusi zaitut hor Vale. mugikorra ere eskuan badaukazula eta Aramaion oraindik komodinik ez dugunez erabili, zuk izango duzu komodina Vale. erabiltzeko aukera. Zean da, galdera? Lasai, ja jolasteko presa daude, nola den galdera, lasai, orain esango dizut eta galdera. Komodina erabiltzeko aukera izango duzu, horretzeko dizut, 30 bat segunduero, nik egindako galderaren erantzuna lehenengoan ez badakizu, kontsultatzeko aukera izango Vale. duzu, ados? Oso ondo, eta galdera hauxe da, nola du izena Elgetako alkateak? Bakizu? Ez da. Bueno, 30 segunduak, hasi dira. Nola uste duzu izango duela izena? Mikel, Joaquin, Luken Mesonero... Ateratzen. Erraza da, Ez que ez da ateratzen. Igual Mikel... Aramaiokoak nola du? Buah, oin... Bueno, lasai, ez zaitu nahaztu nahi zuzegi zurera denpora badu aurrera, eta nola du izena Elgetako alkateak. Ibon. Eta bizena. Buah, izena... Googleek dena daki. Ez que... Aukera daukazu komodina, denbora, azkenengo segunduetan sartuta zaude. Hor, herritarrak ari atxibatzen hemen, Aramaion trampa besterik ez dituzte egiten, A ber, nola du izena? Zero. Arrasa da, Jo, ez da ateratzen. Buah, ez da aquí. Bueno, egingo dizut galdera eta esaten baldin baduzu izena, ontzat emango dut. Vale. Ado zaude? Venga, nola du izena Elgetako alkateak? Ibon. Ibon, hortxe markatuko dugu. Abizena ez dauka erraza eta asmatu baldin baduzu, gurekin hementxe presta egon zarelako, hortxe utziko dugu erantzuna markatuta, beraz. Eskerrik asko. Vale. Agur. Agur. Paule, zure gana gerturatuko gara, hemen, eskultura eta guzti daukazu hemen Aramaion, ikusi hemen Arribitxiak, zure gana gerturatu gara, esan digutelako Aramaioko argien azu zarela. Bueno, ikusiko. Esan digute argi biltzeko zurekin argi eta bixi, ez dakit, trampak egin nahi dituzun, edo oso bizkorra zaren bestela ere bai. Nik trampak ez totitzen. Ni badaki gainera Bixi Bili saioaren jarraitzaile sutsua zarela. Bueno, a ver. Arrasate gaindituko du Aramaiok? Ez, Ez? Seguru zaude? seguro, oso seguro. Oso ondo. Badaukagu saioan beti argazki bat erakusten dugu. Aramaiok irabaziko du, baina bai. Bai, oso ondo, argi daukazu, hori da jarrera. Nik erakutsiko dizut, Aramaioko eraikin bateko beti bezala leiho bat. Eta zuk esan beharko didazu. A ver. Zein eraikinetakoa dena? Saiatuko gaz. Saiatu zetik ere ez dakite dantzuna. Bale, agian ez dago herrian eraikin hori, Baina Aramaioko lurretan bai. Ados, hemen ikusteko. Zein eraikin. Zuri beltzian dau! Bai egin dugu, hainbat urte atzera egin dugu, eta gaurkoan, azkenengo saioan, zuri beltzean jarriko dizuegu lehioa. Zailagoa izateko esan digutelako, zu oso argia zarela. Hanbotoko plaza ipintzen da hemen. Hori pista. Pista, nun jartzen du hori, zein eraikin Txoin. parean dagoen aukian Honetan daude duz niri letra horiek. pista bat, Agian egon zara, Da igual. pista bat emango dizut. Aramaio herrian bertan ez dago. Eta ermita bada. Karobia! Ez dakit. Arekin hasten da. Eta bi hitz ditu izen moduan. Beste pista bat, Argiena, baina... Hanbotoko ipintzen da hemen, hanbotoko zehose. Agian ez da hanbotoko, ez bakigu hemen hanbotoko mari etortzen dela beti. Oraindik ez zaigu agertu. Hanbotoko baina pasarak ipintzen da hemen igual. Guk trampa batzuk egiten ditugu, eta agian ikusten duzu hor hanboto, baina ez dauka hanboto izenarekin zer ikusirik, Arekin hasten da eta bi hitz ditu, eta ermita bada. Hanbotoko izan biko da, zehose. Bueno,
Eskuzabal etorri gara eta komoino utziko dizugu. Venga, Hor parean dauden lagunei galdetzen ero kontsultatzen utziko dizugu. Zuri ere bai, baina zuri utziko dizkizugu 4 segundu. Venga. 1, 2, 3 eta 4. Andramari. Eh? Andramari. Nola da? Andramari. Nola? Andramari. Andramari. Baina ez zen hanbotoko mari. Ez. Ordua, dut ulertzen. Andramari. Baina Andramari nor da? Ermita bat. Ermita bada. Andramariko ermita. Eta nun dago, Etxabaletan? Ez, Aramaixon. Seguro? Bai. Hori markatuko dugu erantzun zuzen bezala. Bale, nik egingo dizu galdera Ez, esaten da eta bie. zuk esan altu, bale? Nola du izena argazkian ikusten duzun lehi hori dagoen eraikina? 1, 2 eta 3. Hanbot esaten badabie, ba, eguzki herripa. Da sinonimoa, nik zer dakit. Nola da, 1, 2 eta 3, esan altu. 1, 2 eta 3. Andramari, ala. Oso ondo, jazta. Kasua itxira. Hori jarriko dugu izen bezala, ezta? Vale. Egin dugu hemen epaiketa eta Tokut idea ipez, horrekin baina hasi. bueno. Bueno, baina zuzara argiena. Ba, ikusiko dugu asmatu duzunez. Bitartean, nahi baldin baduzu eraman etxera, oroitzapen bezala eta jarri mesilan egunero ikusi gero, asmatu baldin baduzu, ba, gauetan lo hartu urretin musu bat, eta bestela, ba, zugakin zer egin berakin. Ados? Vale. Eskerrik asko. Hemen letra das, eh? Lasai, gorde zuretzako. Agur! Zu, Aramaio Gaztetxoak inoiz baino bixiago dabiltza gurekin jolasean. Azkenengo saioa, denboraldiko 3. saioa, eta gazte. Amaitu behar dugu, denboraldia ikustu zuen dena eta gehiago ematen ari direla. Argi Debagoieneko herriak, azkenengo saioan dena aldatu daiteke eta. Bueno, eta hementxe badaukagu gurekin beste parte hartzaile bat, badaukagulako beste galdera bat, Aramaioen alde dena eta gehiago emateko presaude, ezta? Bai. Asko dakizuzuk herriaren inguruan? Bai, apur bat. Herriko sortzaileen eta artisten inguruan? Bai. Asko. Bai. Herrian hemen musikari asko daude eta asko neskak emakumezkoak direnak, ezta? Bai. Hori. Dena kontrolatzen dituzu. Geixena bai. Ba, begira, ze sortea daukazun, horten bueltako galdera bat izango delako, gaurkoan zuk zuzen erantzun beharko duzuna. Bueno, edo agian ez duzu zuzen erantzungo, agian ez duzulako erantzuna jakingo. Komodina agortu dugu ere bai, beraz, galdera ingo dizut. Vale. Ados. Hementxe doa galdera. Nola du izena Idoia Zurmendi Aramaioar musikariaren azken lanak? Desamari, desandar. Ez da zure laguna izango, ez? Keba. Bueno, apur bat. Ezagutzen duzu, esan nahi nuen oso bizkor esan duzulako. Seguru zaude hori dela erantzuna? Bai, nik uste du baietz. Gogoratu ez baldin baduzu asmatzen, puntua gutxiago izango duzula. Bale. Nik uste du dala hori. Puntu galtzen baduzu gero Aramaiora kalera atera eta zer? Ez Ebe, zu ikuste duzu Debagoieneko Trivial Pika Aramaio gira hasiko duela? Ez dakit, igual. Ikusi egin behar, eta? Bai. Oso ondo. Bueno, ba, berriz zengo dizut galdera erantzuna eta hortxe markatuko dugu. Ados, nola du izena Idoia Zurmendik aurkeztu duen, edo Idoia Zurmendiren argia ikusi duen azkenengo lanak? Desamari, desandar. Nola? Desamari, desandar. Desamari, desandar. Nola? Desamari, desandar. Nola? Desamari, desandar. Vale, oso ondo. Desamari, desandar. Argi gelditu da hori dela, baina ez dakigu zuzena denero ez, eta berehala ikusiko dugu, eh? Hala, eskerrik asko, gero arte. Itxoin, galera bat. Esan. Eta nik ez dauko 50 euroko bonua lortzeko aukera? Noski, zuk lortu nahi dituzu, ezta? Bai. Badakizu horretarako gure galdera izarra daukagula, erronka bat ere bai badaukagu, baina galdera izarrerako prestatu egin behar dugu. Eta bai, zuk gurekin jolazten nahi baldin baduzu, zuri emango dizugu gurekin 50 euro horiek eskuratzeko aukera, beraz. 1, 2, 3 galdera izarra behar dugu. Hementxe jarriko dugu galdera izarra, eta orain bai, hau zuretzako, zuk eduki, galdera izarraren parte badelako gure mikrofonoa, eta gaurkoan ez dizuet oraindik esan zein erronka bete behar izango duzuen, hementxe aurrean zaude, oraindik ez dut izango, baina bai erakutsiko dugu hemen, ba beti bezala, Aramaioko udalari esker 50 euroko bonu bat badaukagulako, ba erronka gainditu edo ez, garrantzitsuena beti parte hartzea delako, eta guk herriko komertzioak eta taberna jatetxeak gogoan ditugulako, ba bertan herrian trukatzeko izango duzuna. Ja, jolasten animatzeagatik bakarrik gurekin lortuko dituzu 50 euroek, baina hala eta guztiz ere dena eman behar da erronka gainditu ahal izateko, Zer gustatuko litzaizuke zuri erronka horretan egin behar izatea? Ez dakit. Pentsatu. Erabiliko ditugu hemen gure saioan, pantailaz bezalde jarraitzen daudenak badakite agian zuek ere bai, burua
eta gorputza erabili behar dira, erronka hau egiteko. Zuk zer erabiliko duzu, burua edo gorputza? Nik burua. Zu burua, argia zara? Bai. Oro jakina zara? Bueno, bai. Asko dakizu? Bai. Azaldu diezadakezu zergatik esaten zaion Aramai hori zuitza txikia dela? Horren besterako agian ez. Ez harrapatu bintzituz, baina lasai hori ez dizu alako bingo. Hori bai, erronka gainditzeko lagun bat behar dugu. Badaukazu lagunen bat bilatzeko hemen inguruan ez dut inor ikusten, Bai, bado. Badaukazu, ba esan zure lagunari etortzeko. Hemen gertu dago, bueno, ezagutzen dugu hau gainera, herriaren alde dena ematen ibiliderako, guri galderak erantzuterako orduan ere bai. Ezagutzen duzu elkar? Bai. Bueno, gaurkoan hemen gurekin erronka egingo duzue, berak esan dit burua erabiliko duela, zuri aurreratuko dizut edo gogoraraziko dizut burua eta gorputza erabili behar dela, pentsatu nahi dut zu gorputza erabiltzen, hau da, gorputz espresioan badaukazula zuk abilezia, ezta? Bai, oso ondo. Mimika egingo dugu, hemen saioan ezaguna den gure erronka honetan, nik zuri belarrira isilik, Aramaiorekin lotura daukan pertsonai bat esango dizut, eta zuk antzestu beharko diozu, eta zuk asmatu egin beharko duzu, ados? Vale, orduan, etorri nirekin, begiak tapatu izan behar dizunez, begiak kitxi ez irikite eduki ditzakezu, baina belarriak ongi tapatu, Eta nik esango dizut zuri belarrira isilik, zer den egin behar duzuna, bale? Vale. Erraza da, Vale. Erraza da. Belarriak tapatu dituzu ondo? Bai, oso ondo. Bai, hemen erdian jarriko naiz ni, hartu zu mikrofonoa, eta burura etortu zaizkizun guztia joan esaten bat abestean atzetik ia asmatzen duzuen. Zu prest zaude? Egin dituzu beroketak? Aber nola? Ez dizut egin gauzi lotxa pasatzen abil, bale, oso ondo Aitor, harrapatu duzu indirekta, oso ondo. 3, 2, 1, hasi. Ambotokomari. Bai. Ambotokomari. Barkatu? Ez que ni pentsatu dut itxasontzi baten edo sartu behar zinala, berriz egin? Mendia, Ematen dut tartalo edo zer gauza. Berriz? Baina Aramaio, Ambotokomari. Aramaio Ambotokomari zergatik? Dagoelako Amboton, eta... Ni Aramaion askotan egon egin, eta inoiz ez dut ikusi Ambotokomari, uste dut. Ez nik besta, baina dago ese ditxo. Hori izaten da kaleetan, Ambotokomari bizi dela Aramaion? Bai, Amboton. Bai, eta nolakoa da Ambotokomari? Okasuneko bat. Hemen, hola batzutan hortik goitik etortzen dela gora bera. Agian ikusi dut egunen baten nik ere bai, Uste duzu orduan berak egin beharreko hori zela? Nik uste du baiet. Bikote, oso ondo ibili zarete, ziztu bizian asmatu duzuelako, denbora asko ibili gabe, eta badakizue, horixe eskean etorri zara, zuk lagunari esker ere irabazi duzu, beraz hemen dituzue zuen 50 euroak, bertako Aramaioko komertzioetan, merkatu txikian, trukatzeko erabiliar izango dituzuenak. Hemen testigua eman iri, horixe zuentzako, bikote eskerrik asko, ondo pasa, eta ikusten baldin baduzu Ambotokomari, gorantzian nire partez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, agur! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Hemen Aramaiotik agurtuko dugu Bixibili saioaren 3. denboraldi hau Aramaioarrekin. Primeran elegante ibili gara beste behin. Aurpegi tristeak ikusten ditut, hor pantailaz beste alde, gu ere alaxe gaude, triste gaude, baina lasai bate daki eta aurki Debagoieneko herriaren trivialpikaren 4. denboraldia martxan jarriko ote dugun, bai ez,
Ez dakigu, baina argi dugu, lehenago ero beranduago elkarrekin topo egingo dugula berriz umorea protagonista izan da Debagoieneko herrietako kaleetan barrena. Eta zer esan, eskerrak eman nahi dizkizuegu, Bixi ibili saioko lantaldeko kide guztion partetik beste behin beso zabalik hartu gaituzuelako herri guztietan eta dena eta gehiago eman duzuelako zuen herriaren alde. Hemendik aurrera zer, zintzoak izan, formal ibili, ondo izan, eta badakizue, Bixi ibili. 1, 2, 1, 2,